Urruzuno jauna, egunon. Egunon. Zer moduz? Ondo. Oporrak ondo? Oporraetan ondo, eta herriko jaietan murgilduta ere, ba, ondo. Ez dira, esan, ez dira izan nahiko, esango dugu, udara, ez da baidaz betetako udara, baina energiak eman digu zer esan eta zer pentsatu azken aste hauetan. Bai, eta aurrerantzean ere segiko du ematen, bagaudelako, guk uste dugu emergentzia klimatiko betean, ez? Eta ja zantzuak aspaldidanik ikusten ari gara eta izango da guretzat, ez? Esaten ari gara zibilizazio krisi baten atarian edo aurrean egon gaitezkeela eta zerbaitek determinatuko baldin badu etorkizuna, zalantzarik gabe, ba klimaren aldaketak izango da eta horri aurre egiteko ba neurrietaz eta planetaz eta estrategietaz ba uste dugu orain arte baino ba indar gehiagoz eta sakontasun gehiagoz ekin beharko diogula eztabaidari bestela hau arazo oso larria bilakatuko da humanitatearentzat. Xehetuko ditugu gai horiek guztiak, baina irailera begira jarrita, zuek urte politiko orduan hasten duzuelako iragarri digute behin baino gehiagotan eta hots diferenteetan iraila nahiko beroa datorrela eta zailtasun asko datozela bai energia baina baita ekonomian ere. EH Bilduk zer analisi egiten du, zedatu duzu zuek? Bai, eta guk uste dugu, osea, bagaudela nolabait esateko krisi anikoitz baten aurrean, baina muina guk uste dugu bakarra edo nahiko konzentratua dagoela gaur eguneko ba ekoizpen ereduan eta gaur eguneko kontsumo ereduan, ez? Eta hortik suertatzen ari direla incluso pandemia bera, ez? Guk uste dugu, ba bueno, ez, biodibertsitatearen galerak, gizakiaren eta animalien munduaren arteko lotura handiagoek, ba halako egoerak albidetzen dituztela eta gaur eguneko, ba lehen nion bezala, krisi klimatikoa eta ba krisi ekonomikoa ere bizka bat hortik datozela, ez? Erregai fosilen ekoizpen edo estrakzio merkea bukatu da, gero eta gutxiago ateratzen dena garestiagoa da, gero eta zailagoa da ateratzea, eta ba bueno, bizi dugun, ez, ondorio guzti horiek, ba bueno, izango dituzte beste faktore batzuk ere, baina guk uste dugu nagusiki hor daudela, ez? Eta askotan esaten da, ba Ukrainiako gerrak jotzen da guzti horren iturburu bezala, eta guk nolabait alderantziz ikusten dugu, alegia esaten dugu gerra bera ere horren ondorio bat dela, ez? Eta bueno, orain dela 6 hilabete hasi zen Ukrainiako gerra, zalantzarik gabe ondorioak izan ditu, ondorio ekonomikoak izaten ari da, baina gogoratu behar dugu orain dela urtebete justu udan, ba Iberdrola adibidez urtegiak ustutzen ari zela, ez? Energia murrizteko planak aurkezten hasiak dira, Jaurlaritzak bere kontingentzia plana aurkeztu berri du eta zaizue bat ere gustatu. Zergaitik? Ba, batez ere uste dugulako berriro ere jokoskanpo harrapatu duela Jaurlaritza halako egoera batek, ez? Eta ez da lehen aldia. Deskarbonizazio estrategiak jokoskanpo harrapatu zuen, berriztagarrien inguruko planik ez dago herri honetan eta jokoskanpo harrapatzen gaitu, orain energiaren aurrezpenaren kontua dator eta berriro ere ikusten dugu ba nahiko berandu eta nahiko ba kaskar, ez, erantzuten ari dela Jaurlaritza eta ikusten dugu guzti horren atzean badagoela izugarrizko zailtasun bat tamainako arazoari ba neurria hartzekoarena, ez? Eta hemen badago arazo bat eta da orain arte herri honetan politika energetikoak ba enpresa energetiko handiek egin dituztela, marraztu dituztela, beraien interesen araberako politika energetikoak egin direla eta momentu honetan non bi enpresa energetiko handiek, hemengo handiek nolabait edoin batean behintzat interes kontrajarriak dituenean ba badaukagu sailburu bat, Tapia Andrea, ez dakiena, ba Jaramon Josu Joni edo Sánchez Galani egin behar dion.
Zeintzu dira beraz zuen ustez hartu beharreko neurriak? Ba, guretzat hartu behar diren neurriak dira, lehenik eta behin, koiunturalismoetatik kanpo egon behar diren neurriak, eta sakontasunean, eta bueno, errotikako politikei erantzungo dieten neurriak izan behar dira, eta guk bizka bat ikusi dugu ere. Eta da, lehenik eta behin, aldaketa klimatikoa saldi, osari baldin bagara, era integralean erantzun behar diogu kontuari, eta egin behar da plan bat deskarbonizazioaren inguruan. Nik gogoratu nahi dut Urkullu lehendakari denetik, alegia 10 urte hauetan, berotegi efektuko gazak, EAen, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, goraka doaz, Urkullu lehendakari denetik, ez dago deskarbonizazio plan bat, hemen ez dago berriztagarrien PTS bat, Euskal Herria Bilduk planteatu du hori beharrezkoa dela eta badirudi horri ekingo saiola, ez dago infrastruktura handien inguruko ausnarketa serio bat, eta aldaketa klimatikoaren erronkak guzti hori eskatzen du, ez? Eta guk uste dugu, badela garaia herri honetan, nolabaiteko hausnarketa osotasunezko eta integral bat emateko eta horren araberako neurriak hartzekoarena. Guk ikusten duguna da, berriro ere, epe motzera begirako planak, momentuko arazoei erantzune nahiak, orain badirudi eolikoz bete behar direla mendi guztiak edo nola egindako autuetan, eta guk esaten dugu, eolikoak beharrezkoak dira, baina egin dezagun plan sektorial ordenatu bat, eta guk uste dugu, zentzu horretan ere, ezin dela filosofia izan, herriek eta udalek lurzoruak, lursailak jartzen dituzte, eta gero etorriko dira Iberdrola eta ez dakiz zein da badakiz zein, eta gero beraiek egingo dute, beraien araberako planak eta negozioak. Hori irauli egin behar da, eta eman behar da, eztabaida herritar bat, eta herritarrek nolabait ikusi behar dute ere, beraiek egiten duten esfortzu horretan, horrek gero nolabaiteko reversio sozial batzuk ekarri behar dituela. Enpresa energetikoa handiak aipatu dituzu behin baino gehiagotan, Espainiako gobernuak urratsa eman du, eta energia enpresa handi horiei, eta baita ere banketxeei, zerga ezarren nahi die, irabazien gaineko zerga ezarren nahi die, hori da asmoa, gero kongresutik pasa behar du, hor bermatuta dauka, zuen EH Bilduren babesa jasoko duela. Guk hori begionez ikusten dugu, badelako neurri bat, baina guk ikusten dugu ere pixka bat haratago joateko aukerak zabaldu behar direla. Eta hori aipatu duzula, ez, aipatu nahiko nuke, ez, Urkullu lehendakariak horrekiko izan duen jarrera ere, ez, horretaz galdetu saionean, ea zer iritzi duen, ez, enpresa energetiko handiei, ez, zergak jartzearen kontu hori, ikusi dugu ez duela erantzun, ez, eta da, batez ere lehen esaten nuenaren hildotik dator, ez, badirudi, hemen planak egiten direla, ez emergentzia klimatikoak eskatzen duen araberakoa, ez herritarrok behar dugunaren araberakoa, baizik eta politika energetikoak egiten direla enpresa jakin batzuen zerbitzura eta beharretara. Guk hori beharrezko ikusten dugu, baina uste dugu haratago ere joan behar dela, ez? Eta bizka bat Frantziako kasua daukagu momentu honetan mai gainean, ez? Zergak jartzetik harago ez baldin bada murrizten enpresa handi horiek edo incluso bankak berak merkatuaren gaineko duten erabateko kontrola, prezioak ezartzeko duten ahalmena, hori ez baldin bada kamusten, hori ez baldin bada igatzen, zergan kontu hori ere, naiz eta ona izan, eta norabide onean etorri uste dugu, hankamotz geratu daitekela. Hori ezin egin Euskal Erakundetatik, hori bestelako erakundetatik egin barko litzake, Pedro Sánchez hori exigitu diozue, zuen elkarlana lortu nahi baldin badu? Guk kongresuan dakigunez ere, gu boste kide ditugu, 350-etik, eta gure indarra edo gure eragina ere
ba nolabait pixka bat proportzio horretan dator, ez? Baina guk bai jarraituko dugu pixka bat zentzu horretan edo bide horretan, ba bueno, pixka bat egon daitezkeen zirrikituak eta egon daitezkeen aukerak zabaltzen. Ze uste dugu bestela enpresa horiek, banka handiak presioak ezartzeko duten ahalmena murrizten ez baldin bada eta kamusten ez baldin bada, ba lehen esan bezala hankamotz geratu daitekeen neurri bat izan daitekeela eta nolabait horrek ez duela reperkusiorik izango, ondoriorik izango herritarren eguneroko bizi moduan. Eta horrek dezen etxeko politikara, energia krisiarekin batera zalantzarik ez dago hezkuntza legea izango dela legebiltzarreko ikasturte berriko gai nagusienetako bat. Irailerako iragarri zuen lege proposamena Jokin Bildarratz hezkuntza sailburuak, baldakizu noiz ezagutaraziko den edo zuek jaso duzu inolako informaziorik horren inguruan? Ni neuk ez dakit, osea ze epe bizka bat barajatzen diren ejekutiboaren aldetik lege horren bueno aurre proiektua aurkezteko, nik esan dezakedena da, ba bueno, orain arte jarraitu den prozesua bere gorabehera guztiekin, ba bueno, zirriborro horretan badaudela ez guztiak ere, baina bueno, nagusiki Euskal Herria Bilduk defendatzen zituen puntuak jasota eta gero ja behin lege proiektu bezala sartzen lege proposamen edo proiektu bezala sartzen den momentuan, ba Euskal Herria Bildu saiatuko dela berak defendatu izan dituen gako politiko nagusiak artikulatuan jasoak egon daitezen. Orain arte esan dezakegu indar politikoen artean gora bera guztiak tarteko nahiko bueno sintonia ona egon dela eta bueno orain ja heltzen da garaia ba ja bizka bat artikulatuan esartzekoak eta horri ba bueno jarraipen zorrotza egingo dio gusalantzari bai. Hitzarmen horretan euskal hezkuntza sistemaren barruan sartzen ditu eskola publikoak bezala itundutakoak ere eta jakingo duzu horrek nolabaiteko haserrea eragin duela eskola publikoa defendatzen duten sektoreetan eta baita militantzia barruan ere bai. Uste duzu lege berriak lortuko duela gainditzea euskal hezkuntza komunitatearen baitan gaur egun egoliteken zatik eta hori? Ba, guk lege horri jarri nahi diogun misioa, funtzioa edo bokazioa espreski hori da, ez? Osea, guk uste dugu momentu honetan badagoela sistema dual bat eta inolako etorkizunik ez duen sistema bat badagoela, ja da ba bueno utxune nabariak agertzen ari dena bai aurren euskalduntzean, bai segregazioari dagokionez, izugarrizko arazo demografikoa daukagu. Orduan bizka bat envolvente guzti horrek sortzen duen egoera horri erantzutera etorri behar den lege bat aurreikusi nahi du Euskal Herria Bilduk. Eta sistema dual hori gainditzeko guk uste dugu badaudela osagai batzuk. Legeak dira eta legeen implementazioa ere ez da izaten automatikoa. Lege komplejua da. Guztiok dakigu nolako, ez? Hautza garrotzen dituen gai bada hezkuntza herri honetan. Orduan guk uste dugu ja behin legea aprobatzen baldin bada termino horietan behintzat, ba zabalduko dela epe bat edo bueno gutxienez edukiko dugula hor jokuzelai bat, ba bueno, gutxika legeak babestuta, ba bueno, urratze horiek ematen joan alizateko, baina hori da ez dugu uste ere, ba bueno, lege guztiak bezala, ez? Osea, implementazio automatiko izango denik eta horre esartzen diren elementu guztiak egun batetik bestera ba bueno indarrean jarriko direnik, baina bueno gure bokazioa bizka bate hori da eta esan bezala zuk zeniona gainditze bidean jartzeko bokazioz egin dugu. Baina iritsi zaizkizue errezelo mesfidantza horiek zuei ere bai? Bai, eta Euskal Herria Bildu barnean ere izan dugu eztabaida bat eta legea marrasten hasi aurretik zabaldu genuen militantziaren artean barne eztabaida prozesu bat eta bueno izan ditugu eztabaida, baina nik uste dut gure barnean behintzat
ongi bideratu dela eztabaida hori eta militantziaren artean bosketara ere eraman zen eta uste dut eguneko 80 pikuk babestu zuela gero ba legebiltzarrean defendatu genuen proposamenak. Datorren urtea 2023 hauteskunde urtea izango da, hiriburuetan bezala diputazioetarako, batzar nagusietarako eta Nafarroako gobernuan ere bai. Ia zerrendaburu gehienak aurkeztu dituzue Gipuzkoakoak salbu, zergaitik ze puntutan dago aukeraketa hori? Ez, bueno, bizka bat hasierako kalendarioari erantzuten dio. Guke, bueno, egin genuen autu bat udara aurretik Bizkaiara bat Nafarroako autogaiak aurkeztekoa, udara osterako utzi genuen Gipuzkoakoa, eta ez dakite noiz izango den, baina nik uste dut udazkenean ja aurkeztuko ditugula bai Donostiakoa eta bai Gipuzkoakoa. Nafarroan udalez gain, Nafarroako gobernuare aukeratu behar da, eta gaur ezagutu dugu Javier Espartzak UPN-eko buruak egin duen ohartarazpen hori, Navarra Suma koalizioa bera hautsitzat eman litekeela. Ze analisi egiten duzu eta ze ondorio izan ditzake horrek datorren urtean Nafarroako gobernua edo parlamentua hobe esan da aukeratzeko bozketa horietan? Ba, bueno, ikusiko dugu, hori nola amaitzen den, baina ze ondorio izango dituen baino, momentu honetan ikustu dut hitz egin dezakegula, urte desente lehenago hartu izan diren, eta ikustu dut Euskal Herria Bildu gorrere baduela bere ardura nola baita esateko, hartu izan diren erabakiek izaten ari diren ondorioak, ez? Eta atzokoa bat da, baina bueno, ikusi genuen aurtengo neguan ere Espainiar Kongresuan Navarra Sumak dituen bi ordezkariek hartutako jarrera eta horiekin gertatutakoa zer izan zen, eta nik uste dut guzti horrek adierazten duela nolabait Nafarroako erregimenaren zutoin importanteena izan den eskuina, ez? Eskuine regionala edo deitu daitekeena, hor barnean nola zabaldu diren zirrikitu batzuk, nola arrakala batzuk zabaldu diren, eta nik uste dut horre agerian geratzen ari dela eskuin hori boteretik atera denean eta eskuin hori bizka bat gobernu arduretatik, instituzioetatik kanporatu denean, horrek izugarrizko arrakalak zabaltzen dituela bertan eta horrek ja garatzen dituela, ba bueno, eztabaida desestabilizante batzuk, ez? Eta nik uste dut hor badagoela autopolitiko bat guk bere garaian egin genuena eta zen Nafarroan bipartidismoa nolabait bizka ja beste fase batera bidali behar zela, osea nolabait hori igatu eta hori nolabait puskatu egin behar zela, eta nik uste dut horren ondorio ere badela gertatzen ari den guztia. Ikusiko dugu ze bilakaera izaten duen eta ikusiko dugu ere horrek gero plano elektoralean, maila elektoralean eta bestelako plano batzuetan izan ditzazken ondorioak, baina bueno, nik azpimarratu nahi dut guk bai dugula autu bat eginda eta uste dugu Euskal Herria Bildu alternatiba gisa Nafarroan ere proiektatzeko eman beharreko lehen urratsa bizka bat hori izan behar zela, ez? Bizka bat erregimenaren bipartidismo hori puskatzearena. Beraz, autua litzake orain egin den bezala Maria Txibiteren gobernua barrutik ezpadare kanpotik ahalbidetzea? Bueno, ikusiko dugu, ze maitza ematen diren eta zenbakien baitan, horiek albidetzen dituzte aliantza batzuk edo beste batzuk, baina bueno, guk aldaketarekin, orain dela ja legislatura bat bi egin genuen autua eta guk uste dugu autu horretan sakontzera behartuak gaudela, baina esaten dugunean autu hori sakondu behar dela, ez dugu inondik inora esan nahi autu horren sakontzea beti termino berberetan etorriko denik eta beti mugatuko denik Euskal Herria Bildu PSN-eri babes bat ematera. Interkorrelazioak aldatu egiten dira, situazioak aldatu egiten dira, gure bukazioa desde logo bizka bat hori da, orain baino gehiago aldatzea, eta gaude, nola baiteko transizio batean, Nafarroan benetan beste estadio batetara
pasatzeko. Legealdia amaitzear Nafarroan, Euskal Autonomia Erkidegoan erdia baino gehiago egin du PNV, PSE, EAJ, PSE gobernuarekin. Ez dugu estatus berriaren proiektua landu, ez da landu legealdi honetan, amaitu da bide hori erabat? Nik uste dut legebiltzarrean bertan nolabait badagoela, ez, trafiko seinale bat, ez, karretera kortada esaten duen trafiko seinale bat. Nik uste dut hori norentzat? Norentzat seinale hori? Ba, guztiontzat, ez delako zentzu horretan biderik egongo. Kontua da, zergatik ez dagoen biderik. Eta nik uste dut, batez ere ez dagoela biderik, alderdi batzuek, oraindik bere baitan, ez dutelako, ez da bai da horrekin zeharrekin nahi duten erabaki. Eta Euskal Herria Bilduren posizioak oso argiak dira. Gu, nola baita esateko, erabakitze eskubidearen aldekoak gara. Alegia, hemen Euskal Herrian, Euskal Herritarrok guztiaz erabakitzeko, bueno, almena defendatzen dugu. Beste alde batetik daude PSOE eta PP ere erabakitze eskubidearen alde daudenak, baina guztia Madrilen erabaki nahi dutenak. Eta gero hor daude beste bi alderdi. Ba bueno, ez? Ba, bere baitan erresolbitu ez dutenak gai honekin zer egin nahi duten, ez? Eta pixka bat pandemian zehar ikusi genuen eta orain energiarekin ere halako zerbait ikusi izan dugu EAJ-rengan, ez? Erabakiak errazak direnean eta erabakiak guztiok ados gaudenean eskumenak eta, ez, kompetentziak aldarrikatzen ditu Urkulluk, baina bueno, pixka bat erabakiak ere zailagoak eta kontrasankorragoak direnean, badirudi nahiago duela Sánchezek erabakitzea, ez? Orduan Urkulluri eta PNV-ri nik uste dut honekin ere halako zerbait gertatzen ari zaiela eta hori erresolbitu ezean, nik uste dut legebiltzarrean ez dagoela biderik. Jeltzaleak aipatuta deizu zen egin dizuete udara honetan, batez ere txosnetan izan diren jazarpen eta erasoen aurrean ez duzuelako jarrera irmoa erakutsi, epel jokatu izana, hori da leporatu dizuena. Ondarribin, beraiek jokatzen duten papera, horretaz ari da. Ez? Esaten dute, betoak eta jarri ditugula, osea, beraiek ari dira urte zurte ehundaka emakume betatzen, ez? Hondarribin eta Irunen, nik uste dut kontu horrekin nahi izan dela, udako kulebroi bat egin eta ja udara badoa gutxinaka aurrera, San Juanetan hasi ginen eta ikusi dugu eztabaida horrek zer eman duen, ez? Osea, interes batzuk egon dira gaia sobredimensionatzeko eta nik uste dut errealitateak ere kontu guzti hori utzi duela bere horretan. Orduan nik ere horretan utziko nuke. Egia da, gertatu diren herrietako udaletxeetan zinegotziak autetxiak entzun ditugula kontrako jarrera erakusten, baina eskatzen dizuetena da zuzendaritzako norbaitek argi eta garbi ekintza hauen aurrean nahikoa da edo ez dira egin behar edo antzeko esamolderen bat esatea. Baina zuk esan bezala, nik uste dut herrietako ordezkariek, Euskal Herria Bilduko ordezkariek kasu guztietan egin dituzten adierazpenak oso argiak izan direla eta zentzu horretan argi geratu dela Euskal Herria Bilduren bizka bat posizioa zein izan den guzti horretan. Orduan berriro diot, hortik haratago joan nahi izatea uste dugu dela, kontuari bigarren vuelta bat atera nahi izatea, badagoelako interes bat edo intentzio bat, udako gaia, ambulategien itxiera izan beharrean, hori izateko, ez? 75 ambulategi itxi dituzte, eta hori oharkabean pasatu da herri honetan, ez? Eta zergatik, halako kontuekin hitz egin nahi delako. Baina, hori da errelatoa eta errealitatearen arteko talka, ez, dialektika ematen dena herri honetan, behar baino gehiago, eta behar baino gehiagotan. Unai Urruzuno, EH Bilduko koordinatzaile nagusiaren ondokoa, eskarrik asko, eta ondo amaitu, gelditzen zaizkizun oporregunak, ondo segi. Eskarrik asko zuei, eta zuek ere ondo segi.